Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde honetan ongi etorriak Xaloa telebistara, egunez egun Iruñerriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur maiatzak 17 dugu, asteazkena, eta gaurko elkarrizketen tartean bi protagonista izanen ditugu. Lehenik eta behin Iker Tubia izanen dugu, Oberena dantza taldetik etorriko zaigu, izan ere larunbata honetan maiatzak 20, dantzari txikien jai ospatuko dute Iruñean, eta horren inguruko xehetasun guztiak emanen dizkigu. Ondoren musika eta dantza kontuekin ere aurrera eginen dugu, izan ere Soilik Kabaret, hauxe Barainengo Institutuan batxilergoko ikasleek egin duten ikuskizuna izanen dugu, bigarren elkarrizketan. Horretarako Ismael Jague musika irakaslea izanen dugu, bestalde Mikel Fontsillas eta Naigara Azpilkueta ikasleak izanen ditugu, pasaren ostiralean izan zuten estreinaldia eta larunbata honetan ere Burlatan izanen dira. Zaratak tartean gaurkoan musika hon izanen dugu Iruñeko Udaletxe plazan opera kontzertua. Hori baino lehenago, egunero egiten dugun moduan, Aitziber Iturriarekin lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Asteazken honetako albisteekin hasteko, edo titularrekin hasteko beki erranta, Nafarroako ubidearen lehenengo faseko obrak 2018ko ekainean amaituko dituztela aurreikusi dute. Apirian zen bukatzekoa, baina azkenean ekainera arte luzatu dute. UPN kexu azaldu da. Bertzalde eta Faiako zerbitzari bat epaituko dute emakumeak komunetan grabatzeagatik. Fiskaltzak 323 urteko espetxe zigorra eskatuko du zerbitzariarentzat epaiketan. LGTBI fobiaren aurkako material didaktikoa aurkeztu du Esteilasek haur hezkuntzan, lehen hezkuntzan DBH-en eta euskaltegitan erabiltzeko, irudi positiboa zabaltzeko helburua du liburuxka horrek. Eta gune publiko bat oinezkoentzako ibilbideak eta erabilera komertzialak berritzea dira Iruñeko udalak Arrosadiarako aurkeztutako hiri jarduketarako plan bereziaren ildo orokorrak. Arrazoi teknikoak direla eta Iruñeko udalaren bizikleta zerbitzua ez da erabilgarri izanen ondorengo orduetan. Eta aurrera jarraitu albisteekin, Nafarroako gobernuak materia organikoa ongi bereizteko kanpaina jarri du martxan. Eta euskara kontuak ere albiste ditugu gaurko asteazken honetan. Interneten nabigatzean euskara lehenesteko kanpaina aurkeztu dute. Gaur egun, euskal internauten 3% soilik dauka euskara lehenetsita hizkuntza gisa. Nafarroako gobernuak 25 urtetik 30 urtera luzatu du gaztentzako garraio txartela. Eta albisteekin bukatzen ari gara, azken albiste bat, bertsolari txapelketa nagusi irailaren 23an hasiko da Baigorrin. Txapelketa abenduaren 17an bukatuko da Beken, aurreko edizioetan bezalaxe guztira 14 saio egin eta gero. Eta 20. atortxorrok jaialdiaren egunez eguneko ekitaragua aurkeztu dute guztira. 85 kontzertu izanen dira uztailaren 27tik 30 lakuntzan. Eta orain bai albisteekin bukatzeko Nafarroako itzulea maiatzaren 26tik 28 izanen da, guztira 453 kilometro eta 3 etapa izanen ditu. Aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin, Diario Navarra egunkariari dagokionez, alkoholagatik 2 salaketa dituzten gidariek eta 2 urtetan jaso badituzte, gida baimenik gabe geratu daitezke. Osasun test bat pasa beharko dute berriz ere gidatzeko eta goizaldean kontrol gehiago eginen dituztela jakinarazi dute txirrindulariak ibiltzen diren eremuetan. Gaurko protagonistak hortxe argazki nagusian ikusten ditugu, Nafarroako industria munduko ordezkariak, industriarekin topaketa, Foru Erkidegoko ekonomia motorraren lana goraipatzeko helburuarekin, Diario Navarrak Nafarroako 50 enpresari batu ditu eta enpresari hoien argazki eta baita izena bizenak ere ditugu argazki honean. Bukatzeko beste bi albiste gehiago,
Zifuentes ikertzeko ez dute zantzurik ikusi, epaile eta fiskalak, eta bukatzeko 5.000 nafarrek Volkswagenen lan egin nahi dute bigarren modelo plusean. Aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin. Lerroburu handi batean gaurkoan Agirrek 2 hauteskunde irabazi zituen tranpak eginez 5 milioi bildu zituen modu irregularrean. Guardia Zibilak zantzuak ikusi ditu Zifuentesen esleipen irregularragatik Madrileko asamblean epaileak auzipetzea baztertu egin du. Eta lerroburu batean erdialdean horiz margotuta, ekainaren 3ko manifestazio sektarioko webgunetik babes ultrak ezkutatu dituzte. Vox, Falange eta Karlismo frankista, adibidez, horiek ez dira ageri. Eta bestalde bukatzeko beste 2 albiste gehiago, beste bilketa handi bat elikagaien bankuan 8.000 familiei banatzen zaie urtean bertan biltzen den elikagaia. Eta bukatzeko krisia osasunako juntan, baileren dimisioa eta gero. Eta gara egunkariari dagokionez gaurkoan, lerroburu nagusia hauxe dio, artisauek presoen auzia aintzat hartu eta Paris aldera bideratu dute. Aldaketarik ez baldin badago, mobilizazio bat eskatu dute abenduaren 16irako. Biktimen inguruko lantalde bat ere bultzatu eginen dute. Gaurko argazkiko protagonista nahiko lazgarria, gatilleroek partida irabazi zioten, Javier Valdez kazetaria Sinaolan hil zuten, narkotrafikoan erreferentzia zen kazetari hau, eta dagoeneko datu batzuk ikusi ditzakegu gara egunkariaren arabera, 126 kazetari hil dituzte Mexikon 2000 urtetik, eta hortxe ageri zaigu hilketaren irudia. Bukatzeko albiste gehiago gara egunkariari dagokionez, batetik nabigatzailea euskaraz duten euskal herritarrak 3% baino ez dira. Eta bukatzeko urtetako murrizketek beste greba indartsu bat ekarri dute hezkuntzara. Berria egunkarian antzeko gaia gaurkoan, lerroburu nagusia hauxe dugu, Paris abendurako mugiaraztera, hori dio lerroburu nagusiak, Frantziako hiriburuan mobilizazio handi bat egingo dute bakegileek abenduaren 16an euskal presoen auzian urratsak eginarazteko gobernuari. Foro sozialak adostasun zabal baterako oinarriak aurkeztuko ditu bihar. Argazkian atzo Luson egindako prentsa agerraldia dugu. Bestalde beko aldean eta argazki batez ere lagunduta, eta greba gehiagoren atarian, hortxe manifestazioa ikusi dezakegu, hobeto hezkuntza lelopean, hezkuntzako langileen 80%ak egin dute greba, sindikatuen esanetan Jaurlaritzak 143ko zifra eman du. Asteartean berriz egingo dute greba, eta bukatzeko beste albiste bat, bertsolaritza kontuak, irailaren 23an hasiko da bertsolari txapelketa nagusia Baigorrin. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira, ustelkeriaren eta peperen kontrako elkarretaratzea eginen dute larunbata honetan, bestalde Iruñeko udalaren bizikleta zerbitzua ez da erabilgarri izanen datozen orduetan, eta bukatzeko familia eredu berriak aintzat hartuko ditu familia planak. Maiatzak 17 dugu gaurkoan asteazkene, ikus dezagun zenelako albisteak utzi zizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko Milagrosarako plan bereziak proposatzen du gune publiko bat eratzea erdigunean, oinezkoendako ibilbideak bultzatzea eta erabilera komertzialak bizi berritzea. Udalak lehiaketara aterako du hiri jarduketarako plan bereziaren erredakzioa 252.000 euroan eta 2018rako prest egon beharko da. Eta bestalde Iruñeko txirrindula mailegutzak 72 orduz itxi beharra izan du zerbitzua arazo teknikoak direla eta.
Bestalde, Iruñeko udalak berriz ere praktikan jarri nahi ditu gurasoen eskolak haur eta lehen hezkuntza eskoletan kontratu berri baten esleipena egin dute. Eta udal kontuekin aurrera eginez, Iruñeko udalak hainbat egitura jarriko ditu Zitadelan, maiatzaren 22 uztailaren 1 arte egonen dira egitura horiek ekitaldi desberdinak burutzeko. Arrosadiako Zibiboxean gaur izanen duzue beste hitzordu bat, oporretan familia haserraldirik gabe, izanen da gaurko gaia arratsaldeko 7etan Arrosadian. Eta Joakin Maia musika ikasle kontzertu batekin amaituko dute aurtengo ikasturtea, Kondestaben izanen da arratsaldeko 6:30. Eta bestalde, Eusko Trenbideak elkarte publikoak 2 bagoi eman dizkio Iruñeko udalari, badute dagoeneko nun jarria Trinitarioetan egiten ari diren parke tematikoan izango da. Iruñeko udalak Milango paktuarekiko atxikimenduaren erakustaldi bat egin du, azpimarratzekoa menu osasungarriekiko egin duten ekimena. Eta joan gaitezen asteazkenero bezala Eguesibarra aldera lehenik eta behin. Heldu den ekainaren 3an Eguesko kontzejuan adinekoen eguna ospatuko dute, aurtengoa 17. edizioa izanen da, bazkaltzeko txartela Kolazko eta Sarrigurengo udal kiroldegietan eta oinarrizko gizarte zerbitzuan egonen dira salgai maiatzaren 28 bitartean. Eta bestalde, haur transexualitatearen inguruko hitzaldia izanen da maiatzak 24 arratsaldeko 5etan Hermana Zuriz ikastetxean. Eta udako ludoteka haurtzaindegi zerbitzuari dagokionez Eguesibarren jarriko dute, 1 eta 6 urte bitarteko haurrak dituzten familiendako izanen da, baldin eta Ibarrean bizi baldin badira, uztailean izanen da zerbitzu hau. Eta joan gaitezen oraingoan Etxauri aldera. Etxauriko jaietan hainbat dira antolatu diren kontzertuak ekainaren 9an izanen dira aipatutako ekitaldi hauek herriko jaietan. Eta bestalde, barreterapia tailerra izanen dute asteburu honetan maiatzaren 20an, izen emateko azkeneko eguna maiatzaren 17 izanen da. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko Zendea aldera. Euskararen eguna ospatuko dute maiatzaren 20an, Espartzan izanen dute eta egitarau zabala antolatu dute eguna ongi ospatzeko. Eta bestalde, Cesar Rotazuren erakusketa izanen da Espartzan, Espartzako bizilagunaren erakusketa hau ikusgai egonen da maiatzaren 8tik 28 bitartean Espartzako herriko etxean. Eta aukeren berdintasunaren egitaraua emakumeentzako autodefentsarako tailerra Galarreko Zendean izanen da, maiatzaren 27an larunbatarekin Eskirozko kiroldegian goizeko 10:00 aurrera izen emateak 012 telefonoan egin daitezke. Eta elkarrizketen tartarekin aurrera eginez, lehenik eta behin protagonista nagusi dantza izanen dugu, Iker Tubia Oberena dantzari taldetik etorriko zaigu, izan ere larunbata honetan dantzari txikien jaia ospatuko dute Arrosadian eta xehetasun guztiak emanen dizkigu berehalaxe. Musika eta dantza kontuak alde batera utzi gabe, bigarren elkarrizketan gaurkoan antzerki kontuak izanen ditugu, izan ere Alaitzeko institutuan soilik kabaret obra estreinatu egin dute pasaden ostiralean bertan, eta horretaz hitz egiteko gaurkoan musika irakaslea izanen dugu, Ismael Jaue, eta baita antzerkian bertan parte hartzen duten 2 ikasle ere izanen ditugu, Mikel Fontzillas eta Naiera Azpilkueta. Gainera larunbata honetan ere Burlatan estreinatuko dute obra hau. Eta bukatzeko gaurkoan Zaratak tartean musika hon izanen dugu Iruñeko udaletxe plazan ospatu zen opera kontzertua.